Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera, ongi etorri Total Warhammer bira eta ongi etorri beste aventura batera. Eta oraingo honetan eraliko dugan esango da, a ber, agian frogatu ez dugun arrasa batekoa. Aha. Esateko kalida. Hemen normala usten zut hemen apur bat irakur dezazuen eta bar nahi izan ez gero. Vale. Eta ziko gara bataiarekin. Ja, baina egon berda zeo zer, espero ez dugun zeo zer. Horrelakoak ezagutzen ditut. Hori avanzadilla. Since time out of mind, the vampire thralls of my warped cousin have blighted Nahekara. Today, we burn out that blight. Hear me, O Asaf! This slaughter I offer in your name. May your venom flow in the sacred staff, that I may shatter your adversaries for all eternity. Vale. Zue joan. Horra apur bat kontentzio egiteko da zuek. Zue. Lehenengo taldea, itxaron. Zen taldea. Vale. Orduan, lehenengo taldea. Aurrera, bigarren talde. Hirugarren taldea. Hirugarren taldea mugitu. Horra. Zuek joan alde horretara. A ver ese refuerzo datos. Zombiak. Zombi pila bat. Hasiotik egiten eta zuek el viejo Norra.
zuek. Vale. Eta kalidak dauka. Zue joan. Tire egin horrantza. Zombiak bakarrik. Zombia bat. Eta karru bat. Jarraituzunak egiten. Zuekos. Etorri hona eta zuek. Horra. Zuek. Vengeance! Obey! Move! Obey me! Juan horra. Zuek. Horrantza jaten zuek onantza. Kill them! Zuek akabatu horiek. Zuek tire egin. A ver. Hortik ze datoz. Segurrak. Vale. Zuek. Ona, zuek. Horra, zuek etorri nantz. Zuek ere. Kalida. Ona etorri. Gai, korrika. Arkulariak Wargulfa. Hori kendu behar du gorditik. Zuek horra. Zuek. Arkulari guztiak. Horra kalida. Wargulfaren kontra, zuek.
Kalida. Zueko eres mugitu. Edo zuek. Horra, mugitu gabe. Zure. Horra. Charge! Animus! Legions, forward! A ver. Joder, gehiago oraindik. Venga ya, a ver. Guardia de los esqueletoak. Ojo norra. Joan arrantza. Zuek ere alde honetara. Venga ya. Juan Horra. Horra berehala, zuek tiro egin. Horra. High Queen Kalida. Vale, Bargulfa kendu behar ditugu erditik. Zuek. Mugitu horra, tiro egiteko. Horra. Joan.
The queen moves. Hi, Queen Khalida. Move! Onwards, legions! My orders! Vale, Ram. Good! Asaf wills it! A ver. Ahí sí. Sí, que King, Khalida. March! Le gana con el Saites. The serpent strikes! Ram. Reto egiten horra oraindik modu cinematografiko batean ikusiko dugu hau. Atzetik dakarren karga. Vale. Orain atzetik. Etorri honantza. We march! Ez dakit askar helduko diren edo ez, baina bueno. Holy Baras! Ascent! Bueno, bada, etortzen pizkanaka. Eta txeguardari goagoaz. Agian ez dira heltzen, baina bueno.
Bale, guztiak hildira. Ez hildakoek dituzten gauzak. Bale, gutxi batik irabazi dugu, baina irabazi egin dugu, ezta. Bataia bukatutzat emango dugu. Eta, bueno, bere eginkizuna oso ondo egin dute. Nejigarako gerlariak oso ondo egin dute bere funtzio, hauek ere bai, bargulfak eta bar. Zuntzitzen usaptia pila bat. Baina, bueno, hau izan da guztio lagunok, espero duk gustoko izan zaizuela. Eta horrengoan gehiago